Kaixo, Javi Alfaro naiz, Elkartenet hezkuntza elkarteko kidea naiz, eta hezitzaile lan egiten dut. 2019an Arrobia ikastolan, singular planeko ikasleek beste langile batzuekin batera, Arrobia ikastola, Reziklanet eta Deustuko Unibertsitateak, beste Elkartenet hezkuntza elkartea osatu genuen, software librean oinarritutako tresnekin hezkuntza elkarte eta merkataritza suspertzeko proiektuak burutzeko. Bilboko singular plana, Bilboko udalak eta lanbidek sortutako plan berezia da. Bilboko San Francisco, Bilbo Zarra, Zabala, Otsarkoaga eta Txurdinaga auzoan enplegua bultzatzeko. Eta Elkartenet irabazi asmorik gabeko elkartea da, baina lanpostuak sortzeko asmoarekin sortuta. Gaur Kimo Digitalak proiektuari buruz hitz egingo dizuet eta bere euskarria Txikilinu sistema eraiari buruz. Nirekin Izaskun Alonso dago. Eguerdion, ni Izaskun Alonso naiz, Miribilla eskolako zuzendaria, eta Miribilla eskola Bilboko San Francisco eta Zabala auzoen artean kokatuta dago. Gure ikasleak anitza dira eta kultura askotakoak. Behar 75% bekadune da. Zer esan nahi dut honekin? Familia askok behar material eta ekonomiko handiak dituztela. Eta gehienek ez dute ez interneta, ez da ordenagailu bat ere. Elkarnetetiri esker abantaiak ikusi duguz eta orain azalduko dauz, Javik. Ondo. Bai. Bueno, Elkartenet hezkuntza elkartea, Miribillan gaude lanean, eta gaur egun elkartearen proiektu nagusia Kimu Digitalak da. Hau da, haur hezkuntzako bigarren zikloan eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloan, IKTak sartzeko proposamena, software librean garatutako aplikazioen bidez, baita ekonomia zirkularraren oinarritutako giza baloreak ere. Ordenagailuen berrerabilera, edo ingurumenekiko errespetua, eta aplikazio guztien euskarria Txikilinuz aurren sistema eragila da. Bueno, idearen jatorria, jakin badakigu gure ikasleak, gure seme-alabak, komunikabide digitalekin harremanetan jartzen direla ordenagailuak ikasgeletan erabili ahal izan baino lehen. Bere lehenengo harremana familia eremuan gertatzen da, era ludikoan, eta gehien bat teknologia hauen erabilerako aurreko heziketa gabe. Txikilinu sistema eragilearekin eta berak dituen hezkuntzarako aplikazioekin nahi duguna da ikasgeletan ere tresna teknologikoekin kontaktua izatea. Eta ikasleek ezagutzea eta ezagutarazte ere euskarri teknologikoa ikasteko eta lan egiteko tresna bezala. Behar beda ikasten dutenak, ikasten dute eraludikoan besterik ez. Eta ez dute ezagutzen lan tresna bezala, bereintzako dira jolasteko aparatuak. Teknologiarako kompetentzia ikasgeletan lan egin ahal izateko, Txikilinuzek programa didaktiko guztiak instalatuta dauzka, sarea beharrez izateko, beraz, sareko eduki desegokietara sartu ahal izateko arriskurik gabe lan egiteko. Txikilinu sistema eragilea, gure softwarea eta Eskola 2.0 minera mangarri hauek gure hardwarea. Hau da, Txikilinux Ubuntu mota bat da, Ubuntu zehazki, gehi hezkuntzarako aplikazioa, gehi guk egindako pertsonalizazioa. 32 biteko sistema eragila da, eta minera mangarri hauek 32 bitekoak dira bebai. Beraz, Txikilinux prestatuta dago bai minera mangarri hauentzako, bai hardware, baliabide gutxiko ordenagailu guztitzarako. Esan dizuedanez, gure elkartea, irabazi asmorik gabeko elkartea da, beraz guretzat etekinak etekin ez ekonomikoak izango dira. Aipatzeko euskarazko softwarea, nahiz eta Txikilinuzek aplikazio guztiak euskaratuta ez izatea, badaude 180 edo. Gure ustez Txikilinuz heziketa software bilduma oso ona da, gainera software librea da, lehenengo bertsioa, beraz, ate guztiak irekita daude, zuen laguntza jasotzeko, zuen aportazioa jasotzeko,
bai hezkuntzarako aplikazioak dauden hezkuntzarako aplikazioak euskaratzeko edo beste aplikazio batzuk proposatzeko datorren bertsioetarako, bai? Bueno, teknologiarako konpetentzia landuko dugu, jolasten ikasi, teknologiarako kompetentzia landuko dugu eta euskarri digitalaren bidez beste kompetentziak ere landuko ditugu, bai, indartuko ditugu. Teknologiarako kompetentzia landuko nahi ditugu oinarrizko kontzeptua dira klik simplea, klik bikoitza, arrastatu eta askatu eta zuma, bai, softwaren gurpilaren erabilera. Bueno, ingurumenekiko errespetua, bai, ekipo informatikoak berreskuratzen ditugu, birgaitzen ditugu, hori da gure proiektuaren ezaugarria. Eta gu ikasle izaten diegu, gure ordenagailuak ez direla zaharrak, txikiak direla, bai, jantziak bezala. Gure anai arrebe handiei txikiak geratzen zaizkien jantziak bezala, guretzat guztiz aproposak dira. Eta ordenagailuekin gauza bera gertatzen da. Hau da, 6., 5., 4. mailako ikaslentzat txikiak diren ordenagailuak guztiz aproposak dira beste ikasle batzuentzat. Bai. Gauzak ondo egiten badugu, birziklatuko ditugu. Guzti hauek, bajan eman ondoren birziklatuko ditugu. Hau da, eramango ditugu garbigunetara, eta garbigunetik hemen bukatuko dira, bera. Hau da, benetako irudia, Garbigunetik eramaten dira horrelako enpresa batera, bai, birziklatzera. Baina gure ustez, Eskola 2.0 minera mangarria hauek berreskuratu alditugu. Birziklatu ordez, berreskuratu alditugu eta berrerabil alditugu. Hau da, luzatu aldugu beraien bizitza zikloa beste ikaslei beste zerbitzu emanez. Bai, gu nahiago dugu Eskola 2.0 horrela ikustea, zuek ikusi duzuen lehen baino, bai? Bueno, etorkizunean seguro birziklatuko ditugula, baina gaur egun posiblea da birgaitzea. Bueno, pilotaje frogak egin genituen pasaden ikasturtean, urtarrilean, proiektuaren pilotaje frogak hasi genituen bai Arangoitiko, bai Miribeako ikastetxetan. Orduan, proiektuaren planteamendua momentu horretan txoko teknologikoa oinarrituta zegoen, eta horrela hasi genuen 2008ko urtarrilean. Bai, Arangoitiko ambulategiko ordenagailuak berreskuratu ondoren edo basurtuko ordenagailuak berreskuratu ondoren, eskoletara ematen genituen, ikasgela bakoitzean jartzen genituen 2 ordenagailu, eta ikasleak binak eramaten genituen ordenagailuekin lan egitera, astean 40 minutuko saioetan. Baina martxoaren 13an mundua aldatu zen, gure proga bertan gera geratu zen, eta ikasurte honetan, zehazki azaroan, Miribilla eskolan bukatu dugu frogaren 2. atala. Gero Izaskune kontatuko dizue. Kontzeptu aldatu genuen, eta txoko teknologikoa erabili ordez, miniera mangarriagoek erabili genituen. Beste kontzeptua da ikasle bat, ordenagailu bat, eta horrela lan egin genuen oso ondo, da. Oso ondo. Lehenengo atalean, Arrubia ikastolaren ikasleen laguntza jaso genuen, beraz, hemendik eskerrik asko taldea, hauek dira nire pasaden urteko ikasleak. Eta irailean, Miribillan, familientzako formakuntza eman ondoren, hainbat ordenagailu banatu genituen. Hasieran 26 ordenagailu banatu genituen, azkenean ia 40 izan ziren banatu genituenak, eta ordenagailu hauek Deustuko unibertsitateak emandakoak izan ziren. Gure laguntzaileak aipatu nahi ditut gero esazteko, baina naiz eta hemen ez egon laguntzerik onena Gipuzkoako hezkuntza saila izan da. Beraz, hemendik Gemma, Ana eta Maitan eskerrik asko egin duzuen lanagatik. Gipuzkoako hezkuntza saila, Gipuzkoako eskolekin zubia egin dute, berak, eskolek bajan emandako ordenagailuak guri lagatzeko, berreskuratzeko eta berriro Gipuzkoako eskola publikoei eskaintzeko. Gaur egun, ia 200 ordenagailu bueltatu ditugu Gipuzkoara, beraz oso pozik gaude. Eta gure webgunean, txikilinux.eus webgunean, izango duzue isu irudia, sistema eraiaren isu irudia, zuek deskargatzeko eta instalatzeko nahi baduzue, bestela ez badakizue edo denborarik ez badakazue, jarri gurekin harremanetan guk egiteko.
Bideo txiki bat prestatu dizuegu, zuek ikusteko Miribilan eskolan egindako lanak eta eskolako irakasleen iritziak. Ikusiko dugu bideoa. Pasaden ikasurtean 2019-2020 Elkartenet hezkuntza elkarteak Kimu Digitalak proiektuaren garapena hasi genuen. IKTak erabiltzeko lehen hezkuntzako lehenengo mailan, software librean garatutako hezkuntzarako aplikazioen bidez eta berrerabilitako ordenagailuekin. Aurten, urtarrilean, Miribilla eta Arangoiti ikastetxetan pilotaje proba hasi genuen, txoko teknologikoa kontzeptuarekin. Baina osasun egoeraren ondorioz, martxoan proba bertan bera geratu zen eta bigarren atala 2008ko azaroan egin da, Eskola 2.0 mini eramangarriak erabiliz. 2008ko irailaren eta azaroaren arteko hilabetetan ere, irakaslei formakuntza eman diegu, eta ikasleen familiei, konkretuki, IKT oinarrizko formakuntza eman diegu. Eskolarekin ikasteko beharrezkoa bada, eta seme-alabei etxerako lanak egitera lagundu ahal izateko. Orain arte, 800 ekipo gutxi gora bera prozesatu ditugu. Hauek Bizkaian, erakunde eta enpresa desberdinek emandakoak dira. Esate baterako, Osakidetza eta Deustuko Unibertsitatea, eta enpresen artean, Laboral Kutxa adibidez. Bestaldetik, Gipuzkoan ikastetxe publikoek, beraiek, baja eman diren ekipoak Elkartenet elkarteari emateko aukera izan dute, prozesatzeko eta berrerabiltzeko, garbigunera eraman ordez. Egunon, Reyes naiz, Miribilla eskolako ikasketa burua. Miribilla eskola San Francisco Zabala auzoan kokatuta dago. Departamentuari eskatuko genioke digital arrakala kontuan izatea ingurune baztertuan dauden ikastetxe publikoetan. Elkartenet elkarteak momentu honetan lagundu egin digu formakuntza emoten bai irakasleoi, gurasoei eta ikaslei ere konfinamendu baten aurrean prestaturik egoteko. Beste aldetik, iaztik ezagutzen dugu elkarte hau gurekin lanean daude Kimu Digitala proiektua martxan jarri dutelako gure eskolan eta sistema operatibo berriarekin, Txikilinus izenekoa, ikasleek ikasten dute 5 urtetik gora. Eta bukatzeko eskertu behar diegu elkartekoei lagundu digutelako errekuperatzen mini portatilak Eskola 2.0koak eta beharrezkoa bada umei utzi ahal izateko. Ni Lander naiz, Miribillako irakaslea naiz eta 3. mailako tutorea naiz. Elkartenet eskolan sartu denetik aurrerapen pauso bat ikusi dugu ikasleetan eta irakasleengan. Batez ere, ikasleek formakuntza jaso dutelako ordenagailuen manejoan, irakasleek bebai ordenagailuen manejoan formakuntza bat jaso dute, eta horrek laguntzen du egoera edo era digital honetan lana aurrera atera ahal izatea. Horregatik, zoriondu behar zaio Elkartenet elkarteari egiten duen lanagatik. Nire ustez, Kimu Digitalak Miribilla eskolan aurrera daraman proiektua oso garrantzitsua da. Bati bat, ez dagoelako soilik ikasleetan oinarrituta, baizik eta familiekin lan egiteko prest daudelako. Eta hauei bebai, formakuntza ematen zaie ordenagailuekin lan egin ahal izateko eta euren seme-alabei lagundu ahal izateko. Horretarako, berrerabilitako ordenagailuak erabilitzen dituzte, ordenagailuak ekartzen dituzte umeek erabili ahal izateko, eta nire ustez hori beharrezkoa da batez ere gure eskolan. Nik Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Departamentuera egingo nioke eskaera eskoletara ordenagailuak ekartzea izango litzateke. Horretarako ezinbesteko da aprobetxatzea elkartenek bezalako elkarteak egiten duten lana. Berrerabilitako ordenagailuak erabiltzen dituztela eskolak hornitzeko. Orduan, ondo legoke elkartenek bezalako elkarteekin lan egitea eta eskola guztiak ondo hornitzea. Horretarako, ezinbestekoa da, esan dudan moduan, ordenagailuak izatea gelan. Haupa, ni Aintzanen naiz Miribilla eskolako 3. mailako tutorea.
Nire ustez, elkartenetek Miribilan egindako lana oso ona izan da, batetik asko implikatu dalako eskolarekin eta familiekin ere bai. Guri irakasle horien formakuntzak emon dizkigute, ikasleekin gelatan eta eginda belan ere bai, eta horretaz aparte familiekin implikatu egin dira, ordenagailuak eman dizkiete eta formakuntza gurasui ere bai, beraz oso ondo iruditu zait. Izaskun Alonso naiz, Miribia eskolako zuzendaria eta hemendik Erkidegoko eskola publiko guztiak animaten zaituztegu mineramangarriak berreskuratzen Txikilinus sistema eragilea instalatuz. Eskerrik asko. Bueno, hezkuntzarako aplikazio barik Txikilinux ez da zer. Beste sistema eragile bat bezalakoa izango litzateke. Sistema eragile hutsa biluzik. Baina baditu, hainbat aplikazioa instalatuta Heziberri 2020 planak eskatzen dizkigun kompetentziak lantzeko. Bai, hezkuntzarako kompetentzia, matematikarako kompetentzia, teknologiarako kompetentzia. Beraz, erakutsiko dizkizue pizkat, bai, gure sistema eragilea. Orduan, beraz, oso intuitiboa da. Hezkuntzarako aplikazio guztiak hezkuntza atalean aurkituko ditugu, bai. Besteak badaude jokoen artean. Gero, gurasoentzat, bai, bulego atalean aurkituko duzue LibreOffice Suite ofimatika osoa, PDF irakurtzailea, bai, irakaslentzako ekipoetan jartzen dugu Audacity, Kdenlive edo Boko Screen, bai, bideotutorialek egiteko ikaslentzako. Orduan, teknologiarako kompetentzia lantzeko guretzat importantena Gcompris aplikazio izango da, bai, lehenengo atalean, atal honetan, katua dagoen lekuan, igual nire aurpega dago eta ez ikusten, baina hemen dau. Hemendik landuko ditugu oinarrizko kontzeptuak, bai, klik simplea, klik bikoitza, orduan, klik bikoitza, bale, oso ondo, bale. Aplikazio guztiak hemen daukazue, klik simple batekin, askatuko dugu hemen dagoen animalia, ikusi behar dugu. Landu nahi ditugu, klik simplea, klik bikoitza, arrastra eta askatu eta gurpilaren, zauaren gurpila, bale? Guzti hauekin landuko dugu. Gero bai ikusten duzuenez, zailkatuta daude, beraz matematikarako kompetentzia landuko dugu hemendik, literaturara kompetentzia. Zuen jakitzeko Gcompris 1.0 pasaden astean argitaratu zen, guztiz euskaratuta, beraz hemendik eskerrik asko salba eta euskaratu duzuen talde osoari. Bai, egunero erabiltzen dugu eta oso erabilgarria da guretzat klasean. Beste kompetentzia, teknologiara kompetentzia bai, landuko dugu Patata Jauna aplikazioarekin. Hemendik landuko dugu arrastratu eta askatu, beira. Komposizio txikiak egingo ditugu, bai? Ez que hemendik ez dut ikusten, bale? Gorputzaren atalak ikasiko ditugu, bai, arrastratu eta askatu inez. Gero hau, drivera dokumentuak igotzeko erabiliko dugu, bai, bosgarren eta seigarren mailan beste modu bat erabiliko dugu. Bale, eremu desberdinak badaude, beraz, gure Patata Jauna, gure Patata Andrea jantzi ondoren, pisategira eramango dugu, edo, lan egiten badugu, klasean Egipto edo Ilargia, horrela landuko dugu, bale? Teknologiarako kompetentzia. Bueno, argi dago, beste kompetentzia lan egiten, landuko dugula bai teknologiarako kompetentzia. Baina, zehazki teknologiarako kompetentzia lantzeko bi hauek probatzen ditugu guk. Gero, matematikarako kompetentzia gure Gcomprisen, hemen dakago atala, ariketa pilo bat dituzue, beraz, zuek begiratu, kuskuseatu eta zuen ikaslentzako aproposa direnak aukeratu. Bale? Nik aipatuko dizkizuet hemen, adibidez, praktikatzeko batuketak, bai, magoaren kapela, ez ditut irekiko pilo bat direlako bestela ez dugu denborarik izango, Bale? Memoria jolasak, eta ikusiko ditugu, gero, neurriak, ibiltzeko, bai, erloju ezagutzeko beste joku bat daukazue, diruarekin ibiltzeko, bueltak emateko, gure tux da gure pinguinoa, ditzen da tux. Bale?
Bueno, pues matematikara kompetentzia lantzeko hemen daukagu oso aukera ona. Gero, bebai, daukagu. Gontzal Uriarteri esker, informatikaria eta irakaslea, berak egindako aplikazioak. Igual, zuetako batzuk ezagutzen duzue katamotz, kataluga eta katalektore egin zituen aplikazioak egin zituen Gontzalek, eskerrik asko Gontzal, benetan, eta hau da katasimu, bai, matematikarako kompetentzia lantzeko. Lau maila desberdinak badaude, ikusten duzuenez, hemen entzungo dugu zenbakia, 50, eta arrastratu eta askatu, landuko du, bai, teknologiarako kompetentzia. Bai, beste kasu batzuetan, irakurriko dugu, bai, zenbakia irakurriko dugu, eta gauza bera egingo dugu. Bai, arrastratu eta askatu, bale? Bueno, nik uste dut, gehien gustatzen zaila da, ikasle gehien gustatzen zaila, TuxMath. Hau ez dago euskaratuta, bai? Ikasturte honetarako lan izango da, baina tira gustatzen zaie. Azkenean, tiroa botatzea kontuen kontra. Bai, kasu honetan, egingo dugu batuketa, 0-tik 5-era, bai? Eta tiroa botatzea, bai, gustatzen pio bat. 5 bat, 10 idazten dugu, hemen ikusten duzuenez, 10, tak, eta tiro. Bai, lau, tiro. Matematikarako kompetentzia landuko dugu, teknologiarako kompetentzia, eta psikomotizitatea bebai, bai? Bale? Matematikarako kompetentzia bebai landuko dugu, gure ingelesez, egin aldugu ingelesez, Fisiogain aplikazioarekin. Hau ez da euskaratuta, apropos hau dugu ingelesez, bai, ingelesez lantzeko zenbakiak, letrak, bai. 2, 3, 4, 5, 7, Vale? 9. Hau, ingelesez lantzeko. Ondo. Hori dana matematikara kompetentzia lantzeko. Literaturarako kompetentzia lantzeko, hemen gure jekonpreiz badaukagu, letra errazak erortzen, larriak eta zeak, hau da memoria jolasak, bai? Hode, ikasten duten lehenengua, Eta lotu behar ditugu, letra larriak eta zeak. Bai? Oso ondo. Vale? Literaturarako kompetentzia gero ikasi dugun guztia, pues adibidez, lurbirarekin ikasiko dugu, bai, arrastratu eta askatu ikusiko dugu mundua, ezaguaren gurpilarekin hurbilduko gara edo atzera joango gara, ikusten duzen ikuspegi desberdinak badaude, eta esan dizuedanez, bulego atalean izango ditugu suite ofimatika osoa, gehi, PDF irakurtzailea, beraz, bueno, zuek deskargatu, instalatu eta gozatu berarekin. Vale? Lo dicho, izu irudia gure webgunean daukazue deskargatzeko dainik. Izaskun kontatuko dizue orain gure esperientzia edo beraien esperientzia Miribilla eskolan. Bai, hori ze. Bueno, bitu, patsaden ikasturtera arte, Miribillan informatika gelan neukan eta hezkuntza sailak emondako arbela digitalak. Baina, 5. ikaslei begire, 5. eta 6. mailakoek aukitzen zituzten eskola 2.0 mini eramangarriak. Jabik esan dauen moduan, txiki geratu izan dire, eta beraz, ezinbesteko aukera proposatu zigun elkartenetek. Eta izan zen, pilotaje moduan, Dimo digitalak hezkuntza aplikazioa Txikilinus sistema eragilearekin lan egitea, pilotaje moduan, esan dudan moduan. Eta, aprobatzatu gendun aukera hori, eta 2 ataletan ezberdindu dugu. Lehenengo atalien, igez izan zen, urtarrian hasi izan, eta egin genduna zen 5 urteko gelan, eta lehenengo, 2. eta 3. mailatan, txoko teknologiko bat garatzeak gelan. Eta 2 ordenagailu, han ikusi den moduen, jarri genituen gelatan. Eta 2. atala ikasturte honetan izan da. Ikasturte honetan, ez bakarrik ikaslei begira, baizik eta irakasleok formatuak izan gara. Ikasleak ere bai. Eta
eta tailerrak ere sortu dituzte familientzako. Holan, bai danok hildo beretik joan ahal izateko edozein momentutan. Beraz, gu oso pozik egon gara, eta honetaz gain, eskola 2.0, atzineko 2.0, ize 11 urte dituztenak, berreskuratu egin dituzte, eta horrek erabili egin ahal izan ditugu. Bai? Gero ere, hori egin dugu ikasturte honetan. Zertarako, ustezko konfinamendu edo 3. agertoki batean, holan, eskola 2.0 ordenagailu hauek prest izango genituzke familiei eskaintzeko. Eta horrela, 4., 5. eta 6. mailatako ikasliek etzera erun ahal izango lituzkete, eta horrela denok hildo beretik txikilinuz sistema eragilearekin lan egiteko. Baina aldez aurretik eskolan landu ditugu ja. Edukin guztizek, bai familizek, badakite zertan datzan, irakasleok eta familizok. Eta zer eskatzen dugu? Honetaz gain, Deustuko Unibertsitateko ordenagailuak ere berriztu egin dituzte, eta gure familizei, lehen esan dudan moduen oso baldintza sozioekonomiko bajuetan bizi dizen familizentzako, eskaintza bat egin zieten. Eta izan zen, prezio simboliko bategaitzik, 60 eurotan saldu Deustuko Unibertsitateko ordenagailu, CPU eta sendoak, etzera, erosteko. Harrituta geratu ziren, gurasoak, pilo bat familiak eskatu zuten, eta oso arrakastatsua izan zen. Guretzako oso esperientzia baliogarri ze, familizek oso pozik dauz, eta ikusten dugu ikaslego guztize norabide berberangoa zela hildo beretik, eta gure asmoa da eskola osoa digitalizatzea. Momentuz bakarrik ditugu lehenengo 2. eta 3. mailatarako, eta gure asmoa da ez txikilinuz sistema eragilenekin baizik, eta 4., 5. eta 6. mailatarako Luberri sistema eragilearekin lan egin ahal izateko. Horrela, eskola osoa digitalizatuta geratuko litzateke. Horregaitzik, hezkuntza sailari eskatzen digu, aurten ekarri dizkiguten ordenagailu bezalakoak jarraitzea ekartzen edo emoten eskolei, Miribilla eta beste eskolei, zertarako, holan bermatu ahal izateko ikasleak kompetentzia digitala garatzen dutela. Gaur egun oso importante eta ezinbestekoa delako. Bi eskaera egin ditugu. Nik eskerrak eman behar dizkiot elkarteari, umeak oso involukratuta oso motibatute, irakasleak oso fin, eta familiak batez be, familiengan ikusi dugu oso aldaketa baikorra, gurekiko konfidantza sortu dugula, eta gure eskola behar zuen olako esperientzia bat, benetan. Zorionak, ederra, esperientzia, benetan zelako esfortzua, arrakala digitala dagoena gainditzen, zelako esfortzua ekitatearen alde, ere bai, eta ekologiaren alde, ez da? Azkenean zenbat katxarro, zenbat gauza ari diren gero eta gehiago erabiltzen eta ez direna birziklatzen. Benetan zorionak, ez dira txatean galderarik egon, segureni jendea bazkaltzekotan ibiliko da, arratsaldean bueltan etorri behar gara, eta benetan, zorionak, jarriko dire ikastetxeak harremanetan, imaginatzen dut, ez da, olako beste esperientziarik eukine baldin badute. Eta besterik gabe, arratsaldean itzuliko gara 4:00, saio pare bat dauzkagu, beraz, bagoaz bazkaltzera, deskantzatzera pixka bat, eta indar berrituta etorriko gara bueltan. Gero arte.